Elkarrizketan zehar nola deitzen nahi duzu? Irazu, Kexixmari irazu, Kexixmari? Bueno, nahi duzu bezala. Ni bertsolari bezala gehiago irazu deitzen diate, eta bertsolari aurreko bizitzan berriz, etxean da, Kexixmari naiz. Orduan gustu duzuna. Izan duzu bertsolari aurreko bizitza? Bai, izan dut, bai. Bueno, publiko horren aurreko bizitza izan dut, eta hor Kexixmari izan naiz. Eta gaur egun, bertsoarekin ze harreman du? Harreman du Kexixmarik eta Irazuk, plaza madabil zerbait, ja periferian, eta beste lehen ez bezalako beste egoera batian, bersotan, oso guztua da egile esan, bertsoskolan ere bai. Eta gero bertsolaritzaren jarraipena egiten dut, bertsozale elkartean, bertsoa.eus proiektuan. Esan liteke beraz, bertsolaritzan erradiografia on bat egiteko gai bazarela. Bueno, saiatuko naiz, ez dakit gai ba naizen, baina, bintzat badaukat horretarako 30 urteko informazioa, bai plazan ebilitakoana aurre xamarren urte askotan, eta bai, plazaren jarraipenean egin detena, bertsoa.eusen, eta, bintzat datu dutzu badazkat bai. Orduan, pertsona egokiaren gana etorri gara. Hoi bukaeran esango dugu igual. Kexixmari, nola sortu zen 2006an bertsoa.com, gaur egun bertsoa.eus dena sortzeko ideia, nondik dator? Nik ara hartan ikusten nuen, batetik bertsolaritza geroz eta indar sozial gehiago hartzen ari zela, baina aldi berian bersoa bera zabaltzeko gero eta espazio gutxigo zegoela. Nolabait plazaren jarraipenak bersoak beha behintzat oso eremua etzekan hain zabala. Gizartean izan zezakeen presentziak bertsolaritza zeukanan proportziokoa etzan. Eta experimentatzen etzan izan zebre planifikatua, hortik internetak eman lezakeen kontutan hartuta, orduan ja bizkat presentzia bat zegoen, bai esenpelarren webgunea eta bat zuten interneten, eta interneta bat zekan indar bat. Eta, bersoa ere bazan, elementu audiovisual bat, audiotikan da bideotikan eta bersoa elementu bezala, eta orduan, pixkanaka, okurritu zitzaidan, edo handik eta mendikan, interneta izan zitekeela plaza bat. Eta ingurukoek ze esan zizuten? Bersolari eskatu behar izan nien zertara ninduan, orduan baimenak eskatu nizkian dene, bera izu nahi nuke proiektu hau garatzia, bizkat bersolaritza interneten zabaltzeko. Orduan, gara hartan plazan zebiltzen hila denei, bialdu nizkien azalpenak eta baimenak eskatu nizkien. Orduan, nola baiteko testeo bat ere egin nuen eta onarpen bat bezala ere sumatu nuen aurrera egiteko, esan dezagun bersoa.eusek indarra ona hartu dula, bersoa elkartean proiektun txertatu denean, eta bere potentzialea dira garatzeko terrenua eta baliabideak eta ideak eta kontrastea hor daude, ez dira gauzak ez dira bat egiten. Eta gogoratzen duzu ze plaza izan zen, grabatu zenuten lehenengoa ze bertso saio izan zen? Lehenbizikoa hola pixka simboliko xamarra, anuetan grabatu gendun bat hola erdiproduan, bertsoa fari bat egin bertzen Amaia Agirre eta ez dakite zeintzian, eta badakit ordenagailuakin, da orduan streamingak eta gauza diferente zian, da orduan izan ginela, baina hola bertso saio grabatu eta ez zuzenean eman da, Bizkaiko txapelketako finala izan zen, 2006ko, abenduan izango zen. Eta imaginatzen zenuen 2006an, 2023an, ibilbide hau guztia izango zuenik proiektu honek? Ez da pentsature. Ez zan sortu zen nik ez dakan burun alako zaikan, gero forma hartzen hasi zanean, da lantalde bat osotu gendu nian dare etorkizuna, internetean bersolaritza presentzia izan zezakeela, eta toki oso gokia zala, eta bersolaritzak ere behartzula nolabait proiektu bere gain bat, eta bere buruan ardazutako proiektu komunikatibo bat, hori jeguste egin duen, baina, gorri eutxin bertzaiot. Bertsoa.eusek ekarri duena, edo ekarri zuena izan zen baitere, bertsoa mundura zabaltzea, zenbat jendek eskertu duen mundu zabaletik, bertsoa internetez jarraitzea. Bai, egia esan sareak alde hortatik ez dauka mugarik, ez espazio aldetik eta ez distantzi aldetik, eta orduan, txapelketan jarraipenak eta batez ere iritsi izan zaizkigu, diasporatikan, edo hemengo jendea bertan ikasten kanpoan dabiltzanean, eta zerbitzu irratiek eta ematen ez dutenean edo, eskertua da berso munduko jendeak eskura edukitzea. Zein dira bertsoa.euseko erabiltzaileak? Azteko igual kopurua bera da dirazgarria, 2022an
157.000 erabiltzaile izan zituen euskarazko komunitate batean. Txapelketa urteak beti hori pixketa handitu egiten du, baina hori kopuru gure ustez izugarria da, behintzat bersozaletasunaren osotasuna biltzen duela erakusten duena. Erdi dira gutxi gara bera emakumezko eta gizanezko, adintartiei begira 25-etik 50 franja hortan da gehienak kokatzen dana, eta lehen mundua aipatu duzunez, diasporako edo Euskal Herriz kanpo kokatuta dauden euskaldunen euneko porcentaje, euneko 20 bat, 15 bat, ez da izen badan, baina hor ere, kopuru hori adierazgarria da. Badago bertsoaldiren bat bereziki ikustaldi asko izan dituena? Bat aipatzekotan, aipatuko nuke 2017an Maialen Lujanbiok Irunen kantatu zuen argia itzali eta dena aldatu dako gai horren inguruan. Eta zerbitzaria, lurrak dardara egin zuten toki askotan, eta gure zerbitzaria hautsi egin zuen. Ez da izan bat milaka sarrera izan zielako momentu hortan, eta bat apartatzekotan bertso.eusen zirrara eta ikustaldi gehien generatu dituena bertsoaldi hori dela esango nuke bai. Bertsoa.eus bertsoa bakarrik ez da, egunerokotasunean, albisteak, kolaborazioak, iritziak, denetarik badu, hori ere aldatzen joan da. Bai, ardaz nagusiak sorreratik esan dezagun 3 hankak dira batetik berso plaza, bersoa bere gordinean eta bere aniztasunean hori jasotzea, bestetik informazioa, hori ere bere zabaltasunean eta alik eta kontrastatu dena, eta bestetik, streamingak izan ziren, zuzeneko emankizun horiek, bai batzutan ziren bersoak, bat ziren baita mainguruak edo alde informatiboak. Eta horrek forma zabaltze jundu, eta horren informazioaren alor hori ere zabaltze junda, bai podcastekin eta bai entrevista atalekin, da orduan komunitatea, bersolaritzan iritzi talde bat sortuta bersolaritzari buruz analiziak eta gogoetak eta egiteko, eta orduan, informazio alor hori desglosatu egin da eta alde desberdinetatik eta gaur egunean etorri diren formato berrietara egokituz, podcastan adibidez, dela urte pare bat edo martxan jarritzena eta errakasta politia duena. Eta orduan, helburua da, gaur eguneko tendentzia eta komunikazio molde horietara egokitzea bersoa gaur eguneko euskarrietan eta klabeetan gizarteratzeko. Esan dugu hasieran bertsoarekin harremana duzula, lana dela eta bertsotan ere ibiltzen zara, agian ez plazetan lehen beste, baina oraindik egiten dituzu. Bai, ez lehen beste ez, lehen beste ardura batzuk eta beste bilera batzuk izatekin ditun. Oain ibiltzen naiz periferian, tokatzen ezki jaile batzuk, otordu bueltako saioak ere bai, saio tematiko bat beste ere bai, eta gero bertsoskola, erituz Tolosaldean badago bertsoskola bat oso ederra, jende batek lan asko egin duena, eta hor biltzea eta gehi esan, ella lehen baina guztuago, garbi izateko. Jesus Mari Irazu beti lotu izan dugu, beti edo asko behintzat, Hernaniko bertsoeskolarekin, eta gaur egun Arituzekin. Bai, sortzez, hasieraz Tolosako bertsoeskolan emanunik lehenengo pausua, Jesus inguruakin. Gero egia da handik oso gutxira Hernanira joan itzala, bietan ibiltzen izan bolara luze batean, eta gero txertatu izan dezagun, Hernaniko bertsoeskolan txertatu izan naiz, eta ni hortik identifikatu naute edo, eta ibilire, Hernaniko kuadrilarekin ibili izan naiz gehiena. Eta, melarro lehen bizita, eta Tolosaldean oso movimendu politia egon da, une Mendizabal, eta Beñatik Guaran, Doianik Guaran, eta hemen kuadrilla zabalba da, Aritz Mujika, eta horiek bazaukaten martxa, horien gana bildu nintzen, pixkate berriz martxa hartzeko, ondo hartu ninduen, eta hortxe, ostegunero biltzea, utxegin gabe aldala, eta oso guztua. Eta nola ikusten dituzu gazteak? Hori nivela dakate, kuadrilla hori izan da bersolaritzaren garapenean egiten den koska horietako bat ez, laun kuadrilla bezala hasi zian, Gipuzkoakoan kriston saltua eman zuten plazan batzu, finala jatu, gero plazan ebira ze presentzia dakaten oien iguaranek eta egindako lanak frutuak ematen ditula erakusten duen bideo horietako bat, eta ez personalien bakarrik, bertsoskolak sortzen eta eskualdien izugarrizko dinamika sortu dute. Eta oso generazio ona, bai bersotan eta bai bersolaritzaren lanketan, primeran dabiltza. Eta gazteek zu nola ikusten zaituzte?
Bueno, pixka dola biratzen diate, baina, bueno, uste diate bintzat juten, eta, bueno, egia da, gaina, bueno, hoi belanaldi bada, baina gazteokin ere biltzen dira, ja, 18 urte azkaten, bueno, belanaldi gazteoekin, haikin kantatu izan dut, bilabona biltzen dira behen artean, baina tarteka gurekin ere biltzen dira, eta, bueno, kontraste pixka bada, baina ni gazten gatik ikasteko pronto. Itzuliko zinake txapelketara? Txapelketa gehiesan netzako oso politxe izan da, oso etapa politxe izan da, ez beti ondo pasi izan delako, baina gustatu egin izan zait, bai txapelketa beha, bai aurreko prestakuntzak, eta berzutan egiteko ematen dizun aukera ere. Baina neke ondoia da gehiesan, neke ondoia da, eta zerbait ere inin behar dezu, eta ni bain ez zait iruditzen, haude, beste sariketa batzuk eta zeak, baina mateit zea puntu bat, egia esan berra baldin bat mateit, baina ez zait iruditzen